Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 minutu bat igaro den honetan, Paris Saint-Germainek eta Arsenalek Printzipen parkean Parisen jokatu duten Txapeldunen Ligako final erdietako itzuliko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Paris Saint-Germainek irabazi du 2-1, guztira 3-1 amaitu da kanporaketa eta honen bestez erabakita geratu da zein izango ditugun Munichen Txapeldunen Ligako final horretan. Batetik atzo Bartzelonaren aurka garaile irten zen Inter izango da, eta bestetik gaur garaile izan den Paris Saint-Germain. Benetan final ederra geratu da. Paris Saint-Germainek ez du sekula Txapeldunen Ligarik irabazi, Interrek ere urte asko dira irabazi ez duela, beraz biak gogo handiz zelairatuko dira Allianz Arena futbol zelaian. Gogoratuko dugu batetik Paris Saint-Germainek galdu egin zuela Estrasburgoren aurka ligan aurreko jardunaldian 2-1, Arsenalek ere etxean galdu egin zuen Bournemouthen aurka 1-2, baina ez zait iruditzen bi entrenatzaile asko kezkatuko zienik bi norgehiagoka horiek galtzeak, izan ere gaurkoak bere biziko garrantzia zuen, bientzat oso garrantzitsua zen final horretan egotea, desio bat denboraldi hasieratik, eta are gehiago behar bada Luis Enriqueren Paris Saint-Germainentzat, ez kontuan izanik nola joan zitzaion liga fase hori non ikeragarri sufritu zuen talde frantziarrak, finalean sartu izana gauza handia da eurentzat, zalantzari gabe. Eta kontu hauek aipatuta, bi hamaikako hauen aldeko apustua egin dute entrenatzaileek. Batetik, Luis Enriquek 4-3-3ko sistema erabili du, Donnarumma izan da atepean, atzean lauko lerroan Arrafe jokatu eskuinaldetik, Nuno Mendesek ezkerraldetik, Marquinhos eta William Pacho izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan aritu da zelai erdian Bitina, barnekaldetik laguntzaile Joao Neves eta Fabian zituela, eta goian eskuinaldetik Due izan da, ezkerraldetik Karabaskelia eta goian Barkola. Arsenale berriz, David Rayarekin irten da atepean, Mikel Artetaren taldea, atzealdean lauko lerroan Timberre jokatu du eskuinaldetik, Levis Eskelik ezkerraldetik, Kiwi horreta Saliba izan dira atzealdearen erdialdean, aurreko jardunaldian zigortuta zegoen Thomas Partey jokatu du Euskarri moduan, barnekaldetik laguntzaile Declan Rice eta Odegaard zituela, eta goian eskuinaldetik Sakak jokatu du, ezkerraldetik Martinelik eta goian Mikel Merino izan da. Aurrekoan Trossarrek jokatu zuen postu horretan, Mikel Merinok Tomasen utsunea tarteko zelai erdian jokatu baitzuen. Epailea Felix Zuaier izan da, Bastian Dankert izan du laguntzaile barrean, eta orokorrean norgehiagoka ongi kudeatu du, ez du akatsik egin, eta erabat inolako protagonismori gabe igaro du norgehiagoka gaurkoan epaileak. Arsenalentzat funtsezkoa zen ongi hastea, izan ere desabantailarekin iritsi dira Londresekoak gaurko egun honetara. Aurrekoan gogoratu behar baita Paris Saint-Germainek 1-1 irabazi zuela, eta benetan aurreko norgehiagokarekin ikusita beste jarrera batekin irten dira gaurkoan Artetarenak, lehenik eta behin goian presio altua egin nahi izan dute lehen unetik, gainera lehengo astean desagertu xamarrik izan ziren jokalariak gaur agertu direla esango nuke, bai Odegaard, bai Bukayo Saka, Martinelli izan da batez ere lehen zatian protagonismo gehien eduki duen jokalaria, baloia egalean hartzen zuenean, gero alboko marra bilatzera joaten zen, ia une oro irabazi dio hasieran Arrafi, eta hor arrisku ikeragarria sortu du Paris Saint-Germainentzat. Lehen minutu horiek oinaze handi xamarra izan dira, irmo mantendu behar zuten Arsenal kanporaketan sartu etzedin, eta lortu dute gainera heroi nagusi bat izan dute. Atzo Jan Sommerren inguruan hitz egin genuen, Interreko heroia bera izan zela suitzarra, gaurkoan heroia italiarra izan da kasu honetan Gianluigi Donnarummak sekulako partida atera du
atezain italiarrak orain urte batzuk oso kritikatua izan zen, bere maila ere zalantzan jarri zuten, baina lehengo urtean eta urten Paris Saint-Germainekin egiten ari den denboraldiak benetan azpimarragarriak dira, eta gaur izan da horren isla, ez, halako norgehiagoka garrantzitsu batean, bere taldea okerren pasatzen ari zenean, estuasun gehien pasatzen ari zenean, hortxe agertu da Donnarumma, eta lehen errematea Declan Riceek izan du partida oso hasieran, bakar bakarrik Marquinhosi oso ongi irabazi dio postua, baina gero errematea ez du ongi zuzendu atera, eta bigarrena berriz hau bai Donnarummaren geldiketa izan dela, Martin Odegarri ia area ertzetik norbegiarrak duen arriskua zein den jakinda, hortik jaurti atera ongi jaurti du gainera, baina Donnarummak katuaren erreflejoak erakutsi ditu eta azpitik baloia bikain atera du. Arsenalen lehen minutu horiek eta lehen bi aukerak eragotzi. Zegi esan, partidan une hori oso garrantzitsua izan da, ez? Paris Saint-Germain apur bat atzean sartuta hasi da, Arsenal oso erasokor, ozka egitera erabat erasokor irten dira Londresekoak, irten behar zuten bezala, galetako jokalariak ere, bai Lewis Skelly eta bai Timber agertu dira, bi erdiko atzelariak ere nahiko aurreratuak zeuden, eta alde horretatik Paris Saint-Germainek ongi eutsi dio, eta ondorioz lehen abisua Karabaskeliak eman du 17. minutuan, David Raiak benetan erantzun bikaina eman dio Karabaskeliaren jaurtiketa horri, eta 27. minutuan iritsi da lehen gola, hain zuzen ere jada Paris Saint-Germain pixkanaka norgehiagokan asentatzen hasi da, badakigu zen olako arriskua duen Frantziako taldea kontraerasoetan, eta hori baliatu nahi izan du Luis Enriqueren taldeak, ez, kontraerasoetan oso eraginkor aritu dira, behar bada gaur ez da lehengo astean bezain beste azaldu Karabaskelia, ez da due esango nuke gainera gaur gutxiago Karabaskeliak lehen zatian bere protagonismo uneak ere izan dituelako, baina hor oso une garrantzitsu bat egonda, eta 27. minutuan hain zuzen ere, Fabiani baloia areaz kanpo etorri zaio, Espainiarrak jaurti eta baloia sareetara bidali du. Egia esan oso gol garrantzitsua izan da Paris Saint-Germainentzat, kolpe latza Arsenalentzat, baina oraindik ere hau etzegoen amaituta. Arsenalek egin duen partida hasierari eutsi behar zion, hau da pentsamendu horri, eta egin batean eutsi dioten, naiz eta Paris Saint-Germainen gol honen ostean norgehiagoka asko berdindu den, eta behar bada berdintze horrek Frantziarren eremura gehiago eraman duen. Kontua kontu, lehenengo zatian ez da aukera askoz ere gehiago izan, Arsenalek esan dugu hasieran izan duela nagusitasuna, gerora Paris Saint-Germainena handiagoa izan da behar bada, eta hor iritsi da gainera lehen gola, apur bat iguingarria ere izan zitekeen, ez, Arsenalekoentzat, batez ere Paris Saint-Germainek ez eduki duen lehenengo aukera horretan bigarrenean, kasu honetan jada gola sartu, eta Arsenalek hasieran erasotu duen une horietan, eta minutu askoz erasoan ibili den horretan, ez dutela ezertxo ere lortu hori ere noski mingarria izango zen, zalantzari gabe Arsenalekoentzat. Eta gerora, bigarren zatia ere nahiko berdinduta joan dela, esango nuke, behar bada Paris Saint-Germain hobeto sartu da, Arsenal apur bat galduta zegoen jada, baina ez amore eman da, Bukayo Saka esate baterako ez da asko agertu bigarren zati horretan, nik uste arazotxoren bat edo izango zuela jokalari ingelesak, eta minutuak aurrera joan ala penaltia iritsi da 76. minutuan, hor behar bada norgehiagoka istear egon zitekeela pentsa genezakeen,
baina David Rayak honek ere partida handia atera du, naiz eta ez dituen behar bada geldiketain ikusgarriak egin, baina partida ona atera du atezain Espainiarrak, eta hor azpitik Bitinari erantzun bikaina eman dio. Bitina gaurkoan agertu da, Joao Neves bota dut apur bat faltan gaurkoan, ez baita lehengo astean bezain beste agertu, baina Bitina bai, zelai erdi horretan Paris Saint-Germainen jokoari zentzua ematen dion jokalaria, bera da, gainera oso areara behar bada ez da asko iristen, baina beti hor da ez, aldaratzeren bat edo beste hartzeko, areara iristen dena Declan Rice da, Gaurkoan naiz eta Arsenalek ez duen kanporak eta igarotzerik izan, beste behin ere Ingalaterrakoak erakutsi du zen olako jokalaria den, zen olako ibilbidea daukan zelaian bai alde batera eta bai bestera ibiltzeko, eta fisikoki jokalari indartsua da, eta esan bezala Real Madrilen aurkako protagonismoa ez du edukitzerik izan, baina orokorrean kanporak eta ona eta duina egin duela esango nuke Declan Ricek. Arsenalek aldaketa bikoitza egin du penalti horren ostean, hain zuzen ere Lewis Skelly penalti egin duen jokalaria, eta gaurkoan bat ere eroso ibili ez dena, ezkerralde horretan jokalari oso gaztea da, oraindik ere esperientzia falta zaio, eta Arsenaleko arribitxi badauka, inolako zalantzari gabe, jada pixua hartzen ari dena, baina oraindik ere ikusten da zenbait jokalditan eta hartzen dituen zenbait erabakietan esperientzia ugari falta zaiola. Eta bestetik Martinelli, lehen zatian behar bada Arsenalen aldetik arrisku gehien sortu den jokalaria izan da, eta gero bigarren zatian egia da, itzaltzen joan dela pixkanaka, baina kontua kontu Martinellik ere lehen zati oso ona egin du. Eta Calafiori eta Trossard irten dira, Calafiorik, alde horretatik, ezkerralde horretatik apenas sufritu du, egia esan Paris Saint-Germainek jada erritmoa asko jaitsi du, pixkanaka partidaren nagusitasuna hartzen hasi dira, baina Calafiorik ere aurrealdean ez du agerraldi handirik izan, eta hori noski falta mota du Arsenalek. Eta bestetik Trossard ere hegalean kokatu da, zuzen ere Martinelliren leku horretan, Mikel Merinok jarraitu baitu puntan, eta honek saiatu da ez, barnek aldetik eta jokaldi batzuk egiten, zeukan freskura hori baliatzen, eta apur bat Paris Saint-Germaineko Arrafi kasu honetan izkin egiten, baina ez du lortu. Eta 70. minutuan Barkolak kendu eta Dembele sartu dei esan, Barkolak lehengoan ez zuen hasierati jokatu, Dembele Paris Saint-Germainentzat aurten jokalari garrantzitsua, joan den astean gola egin zuena, gol oso garrantzitsua, pentsa gaurkoan zenbat balio izan duen gaurko honetarako gol horrek, eta egia esan Barkolak gaur ez du partida ona egin, aurrekoan ere etzen asko agertu, eta orokorrean ez dago momenturik onenean Frantziarra, eta hori Paris Saint-Germainek egin batean nabaritzen du. Eta bestetik Ousmane Dembele irten da, gaurkoan hasieran puntan kokatu du, gero esango dugu nola postu aldatu behar izan duen, baina kontua kontu bere lana ongi bete du. Eta 72. minutuan hain zuzen ere Arrafek gola egin du, Ousmane Dembelek eman dio pasea, eta Achraf Hakimik arean hartu duen baloi hori bikain gurutzatu du David Rayaren aurrean, eta Paris Saint-Germain finalean, hankaterdi finalean zuela jarri du, egia esan poza zen nagusi Printzipeen parkean, gero 74. minutuan duekendu eta Lucas Hernández atera du apur bat, Luis Enriquek ere zuhurtziaz jokatu nahi izan du une horretan, bai behitzekien oraindik ere Bukayo Sakak gasolina bazuela, energia bazuela, eta horren ondorioz apur bat behartzuen baita ere Paris Saint-Germainek atzealdean zuhurtzia hori, eta Nuno Mendes hegaleko jokalari aurreratu moduan ipini du, Lucas Hernández ezker hegaletik atzealdean, eta hor behar bada duek emango ez zuen laguntza hori Sakaren aurrean ezarri dute. Laguntza asko ematen duena Karabaskelia da, lehengoan aipatu genuen, nola atzealdean hainbat estaldura egin zituen, gaur are gehiago, nik uste Luis Enriquek horri garrantzia handia eman diola, eta horrek eraman duela egin handi batean ere arrakastara Paris Saint-Germain. Minutuak aurrera zioa zen, eta 4 minututan
Beno, Bukayo Sakak esperantzaren gola egin du hor ezkerregaletik etorri den jokaldi baten ostean, Kalafiorik ezarritako baloi baten ostean, Bukayo Sakari iritsi, izkin egin dio Donnarumari eta gola egin du, beno hor esperantza printza bat piztu zaio Arsenali, baina ezer gutxi egia esan, eta 83. minutuan Timber kendu du eta Ben White sartu, beno, apur bat egaletatik ere alik eta presentzia gehien nahi izan du erasoan Arteta, jada ezertxo ere ez zuten galtzeko, dena, Paris Saint-Germainen alde zegoen, bi golen aldea, gauza asko ziren Paris Saint-Germainen alde, eta Timberre gaurkoan egia da hor duerekin eta karabazkeliarekin sufritu duela, apur bat erasoan ere asko agertu da, eta hori azpimarragarria da, gaurko egun batean, naiz eta Arsenal galdu, eta Ben White atera da, honek ere ez du partida iraultzerik izan, eta 88. minutuan Nuno Mendes kendu eta Gonzalo Ramos sartu du, horren ondorioz Ousmane Dembele ezkerraldetik ezarri du, baina 2 minuturako besterik ez, Nuno Mendesek norgehiagoka ona jokatu du, egia da kanporaketan zehar Karabaskeliari eta Dueri asko zor diela, baina berak ere lan ona egin du bai erasoan eta baita atzealdean ere, eta 80. minutuan jada epaileak amaiera adierazi du, honen bestez Paris Saint-Germain finalean sartu da, eta, Arsenalentzat txapeldunen liga positiboa izan dela esango nuke, pixkanaka berriro ere Artetaren eskutik azten ari den talde bada Arsenal, lehengo urtean ia Premierra irabazteko zorian izan ziren, aurten urrunago izan dute, baina txapeldunen ligan eman dute aurten aurrera pausoa, eta iruditzen zait berriro itzultzen ari den talde badela, eta Europan zeresan handia emango duen aurrengo urteetan. Kontua kontu, Paris Saint-Germainek bi Arsenalek bat, Paris Saint-Germain Municheko finalean izango da Interren aurka.